Arratsaldeon guztioi, mila esker UEUko lantaldeari gaur hemen egoteko aukera eskaintzeagatik, oparitzeagatik, eta hemen elkartu zareten guztioi eta etxetik konektatuta dauden guztioi ere, gaiarekiko interesa erakusteagatik. Gaurko hitzaldiaren izenburua galdera bat da. Eta gaurko hitzaldiaren helburua izango da galdera horren erantzuna bilatzea. Online irakatsi dugu pandemia garai honetan edo aldiz egin duguna izan da online biziraun. 2020ko martxoaren 9an Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak Gasteizko hezkuntza zentro guztiak ixtea erabaki zuen. Jende pilaketak eta koronavirusaren edapena saihesteko asmoz. Neurria Araba osora zabaldu zen martxoaren 11an eta hurrengo egunean Euskal Autonomia Erkidego osora. Hasiera batean agindu horrek edo arau horrek 15 eguneko iraupena zuen, baina gerora, martxoaren 14an etorri zen, ezarri zen alarma egoerak, hezkuntza zentroak ikasturte amaierar arte itxita mantentzera behartu zuen. Hau da, tarte txiki batean, egun gutxiko tarte batean, ordura arte ezagutzen genuen betiko aurrez aurreko hezkuntza sistema hori erabat gelditu zen, bere horretan gelditu zen. Egoera horren aurrean, irakasleek lanean jarraitu zuten eta ahalegin handiak egin zituzten ikasturteari online edo, behintzat modu ez presentzialean erantzuteko. Kasu askotan irakasleen jarrera eredugarria izan da, eta hemendik uste dute esan beharra dagoela erakutsi duten bokazioa txalogarria dela, ez? Ordutegiri gabe lan egin dute, beti ikaslei ahalik eta proposamen egokienak eskaintzeko, mezu uholdeak erantzun dituzte, erabat ez ezagunak ziren askotariko egoerei erantzun diete, egun batetik bestera tresna berriak erabiltzen ikasi dute, eta abar luze bat. 2020 ikasturte amaieran, atxeden hartu beharrean, gure hezkuntza profesionalek eraman zuten oporretara, euren oporretako bidelagun bezala, motxilan, zalantza, galdera eta erronka handiak. Eta momentu honetan, ikasturte hasieran murgilduta gauden momentu honetan, oraindik ere ezin egona nagusitzen da hezkuntza komunitatean. Agertoki berri eta aldakor baten aurrean gaude eta horrek kezka eta beldurrugarez sortzen ditu. Zeintzuk izan behar diren protokoloaren ezaugarriak, ordutegiak nola moldatu, geletako ratioak, burbuila sozialak, zer egin, positibo bat identifikatzen denean. Gaurko tarte honetan, COVID-ak sortutako egoera ezoikoaren 2 momentu jarriko ditugu hitzaldi honen erdigunean. Eta online irakaskuntzarekin lotzen saiatuko gara. Nola erantzun duen hezkuntza komunitateak egoera honen aurrean eta horrek sortu dituen galderak eta erronkak. Azken finean, mundu mailako pandemia honek betiko hezkuntza eredua pixkat kolokan jarri du eta era berean aspaldiko ahulguneak mahai gainean jarri dizkigu. Orain arte agian denbora gutxi izan dugu guzti honi buruz pentsatzeko, guzti honi buruz hausnartzeko, lan nahikoa izan dugulako ezoiko egoerari nolabait erantzuten. Baina tarte hau aprobetxatu nahiko nuke, virusak hezkuntzari buruz hausnartzeko oparitu digun aukera hori aprobetxatzeko
eta galderetatik abiatu, bai, zalantza horietatik abiatu, etorkizuneko gakoak identifikatzeko. Hortaz, gaurko asmoa da, erantzunak eta erronka horiek mahai gainean jarri. Eta horretarako gure gaurko gure abiapuntua izango dira bi galdera. Alde batetik online irakatsi dugu edo online biziraun dugu, eta bestetik bigarrena zeintzuk dira gure hezkuntza sistemaren online erronkak. Pandemia garaian egin duguna online irakastea den edo ez aztertzeko, ezinbestekoa da definiziotik hastea, bai? Zer da online irakatsi? Adituek diote online irakastea dela, online irakaskuntza dela internet bidez gauzatzen den eta ondorioz aurrez aurre egotea eskatzen ez duen hezkuntza jarduera bat. Hori kontuan hartuta, agian esan dezakegu, baietz, gure hezkuntza sistema aritu dala online, pasa diren hilabete hauetan. Baina definizioa pixkatxo bat sakontzen badugu, eta hezkuntza jarduera mota honen berezko ezaugarriak zerrendatzen baitugu, konturatuko gara kasu askotan benetako online irakaskuntzatik zertxobait urrun gelditu garela. Lehendabizi, online irakaskuntzaren gako edo oinarrietako bat, azpimagarriena agian da, hezkuntza jarduera testuinguru sozial bati lotutako gaitasunen garapenera bideratuta egon behar dela. Gaitasunei eman behar zaiola garrantzia. Horretarako, ezinbestekoa da edukiak, jarduerak eta baita esperientziak taldean partekatzea. Zergatik, interakzioa eta lankidetza direlako online irakaskuntzaren funtsesko osagaiak, oinarrizkoak. Eta horretarako, guzti hori bermatzeko, irakaslearen lanak izan behar dira batetik ikaskuntza egoerak gidatu, eta bestetik ikasleen jarraipena egitea. Oinarri horiek betetzen dituen irakaskuntza moldea martxan jartzeko, ezinbestekoa dugu 3 alderdi kontuan hartzea, eta ez bakarrik kontuan hartzea, etengabe lantzea eta garatzen jarraitzea. Alde batetik, ikasle zein irakasleen gaitasunak, bestetik eredu pedagogikoa eta pertsonak. Gaitasunetatik hasiko gara edo besan da gaitasunak berreskuratuko ditugu. Argi dago mundua, gaur egungo mundua, etengabe transformazio prozesu batean dagoela. Eta horrek bizitzarako gaitasunak garatzearen beharra sortu duela. Horregatik, funtseskoa da gure hezkuntza jarduera gaitasunen garapenera bideratzea. Hori izatea gure helburua. Prozesu horretan ikasleak protagonista izan behar dira. Eta modu aktiboan parte hartzaiek izan behar dira. Euren ikaskuntza prozesuaren parte izan behar dira. Zertarako ikasteko. Ikasten ikastaren gaitasuna garatzea, gaur egun, eta dugun testu inguru honi zein etorkizunean eduki dezakegun testu inguruari erantzuteko, bere bizikoa da. Nola ikasten da ikasten, ez? Arazo egoera errealei erantzunez. Ikaslei arazo egoera errealak proposatu behar zaizkie, eta horrela, besteak beste, ikasteko gaitasuna garatzeko aukera izango dute. Horretarako, arazo erreal hoiei erantzuteko, ikasleak informazioa bilatu beharko du, aukeratu, aztertu, sintetizatu, guzti hori egiteko estrategiak garatu beharko ditu, eta horrela, indartuko ditu, behaketa, hausnarketa, praktika, lankidetza, berrikuntza. Modu horretan,
ikasleek, eta kasu honetan berdin da, aurrez aurre edo online egon, baina modu horretan bideratzen badugu gure irakaskuntza, ikasleek aukera izango dute pixkanaka euren ikas prozesua kudeatzeko eta horretarako autonomia garatzeko. Aukera hori eskaintzen zaie pixkanaka hori lortzeko. Guzti hau, aipatutako kontu guzti hauek ez dira inondik inora berezko gaitasunak. Ez da hilabete eskas batean lortu daiteken zeozer. Gaitasunak denboran zehar eta oso pixkanaka garatu behar dira. Trebetasun horiek denbora behar dute. Eta kontran egin duguna izan da itxialdian ikaslei eskatu arduratsuak, helduak, autonomoak izatea. Eta kasu askotan, ez dut esaten guztietan, baina kasu askotan hori eskatu zaie aurretik hori garatzeko aukera eskaini gabe. Jaso duten hezkuntza eredua, beste oinarri batzuk izan dituelako, adibidez, edukietan oinarrituta egon delako. Beraz, hezkuntza eredua kolokan, edo zalantzan jartzeko unea iritsi da, eta gure lehengo erronka izan behar da, jakintza praktikoak eta gaitasunen garapenean oinarrituta dagoen ikaskuntza eskaintzea, edo hori eraikitzen hastea. Gainera, bada bizitzarako funtsezko gaitasuna izateaz gain, online testu inguruan aritzeko bere biziko garrantzia duen beste gaitasun bat, eta da konpetentzia digitala. Konpetentzia digitala ez da bakarrik ordenagailu bat pizteko zer egin behar den jakitea. Hori baino pixkat komplikatuagoa da. Eta Discomp markoaren arabera, kompetentzia digitala definitzen duen markoaren arabera, digitalki kompetentea izatea da, informazioa bilatzeko, ebaluatzeko eta berreskuratzeko gai izatea. Komunikazio egoeretan parte hartzeko eta bide ezberdinen bitartez lankidetzan aritzeko gai izatea. Eduki digitalak sortzeko eta partekatzeko gai izatea. Gailuak, datu pertsonalak, osasuna eta baita ingurugiroa ere babesteko gai izatea. Eta arazoen ebazpenerako estrategia digitalak diseinatzeko eta garatzeko gai izatea. Hau da, ezagutza teknikoak, botoiak nola sakatu hori alde batera utzi behar dugu, edo behintzat gainditu behar dugu, eta gure ikaslei eskaini behar diegu jarrera digitalak eta ikuspegi kritikoa garatzeko aukera. Zentzu horretan, badakigu gure inguruko haur eta gaztek gailu digitalak erabiltzen dituztela etengabe, batez ere aisialdirako. Baina nire galdera da, gure ikasleak digitalki lan egiteko prest daude? Adituek diote, eta nire esperientziak dio, oraindik esparru digitalean lan asko dagoela egiteke. Oraindik bidea dugula, benetako gaitasun digitala bermatzeko. Era berean, gaitasunekin jarraituz, irakaskuntza moldea gaitasunetara bideratzeko, irakasleen gaitasunei ere erreparatu behar zaie. Irakasleak etengabe eguneratu behar dira, eta horren arrazoia da momentuko errealitateari erantzun behar diotelako. Eguneratuta, errealitatearekin bat egiteko. Gainera, irakaslea online lan egin behar badu, dimentsio digitala ere ondo barneratuta izan behar du, digitalki kompetentea izan behar da. Irakasleak ingurune virtualean erabili daitezken tresnak ezagutu
behar ditu, eta hoiek, ez bakarrik ezagutu, baino, baizik eta gainera jakin behar du hoiek nola erabili aldituen modu didaktikoan. Horrez gain, ikasgela virtualean, online irakaskuntza bideratzeko ikasgela virtual horretan, interakzioa, komunikazioa eta elkarrizketa sustatzeko estrategiak behar ditu irakasleak. Zertarako ikasleak motibatzeko eta talde kohesioa indartzeko. Komunikazioan ezinbestekoa da gertutasuna erakustea. Eskuragarri egon behar da irakaslea, emozioen garrantzia ulertu behar du eta noski jatorra izan behar da, ez? Tanak nahi dugu irakasle jator bat. Modu horretan bakarrik lortuko du irakasleak ikasleen ikasketan eta eraikuntzan modu esanguratsuan eragitea. Baina galdera da, gure irakasleak digitalak dira. Ikasleekin gertatzen den bezala, honetan ere erantzuna negatiboa da. Ikerketa ugarik adierazi dute denbora luzean zehar irakasleen konpetentzia digitalaren maila nahiko baxua dela eta horrek ardura handia sortzen duela hezkuntza komunitatean. Beraz, bigarren erronka, gaur gainean jartzen dugun bigarren erronka da, ikasleen zein irakasleen konpetentzia digitala sakontzea, indartzea. Kalitatezko online irakaskuntza bermatzeko, etengabe landu eta garatu behar den bigarren alderdi hori da, eredu pedagogikoa. Eredu pedagogiko bat, beti ikuspegi kritikotik eraiki behar da. Hezkuntza jarduera zehazteko eta arrazoitzeko modu kritikoan. Ondorioz, ezinbestean eredu bat eraikitzen dugunean jaso behar dira metodologiaren ezaugarriak, ikasgela virtualaren ezaugarriak eta ebaluazioaren ezaugarriak. Eta eredu hori baldin bada online irakaskuntzarako, ezinbestekoa izango da hori guztiak zehazterakoan orain arte azaldutako alderdi eta ezaugarri guzti horiek kontuan hartzea. Adibidez, metodologiari dagokionez, eredu horrek egin behar dut edukien transmisio hutsa gainditu, eta metodologia aktiboen alde egin. Horrek eskatzen du, azpimarratzea ikaskuntzaren alderdi soziala, eta diskurso didaktikoaren beharra. Gainera, garrantzitsua da ere, eta hau askotan hasten zaigu, batez ere online ari garenean, komunikazio informalerako tartetxo bat ere, espazio bat eskaintzea. Online gaudenean ere behar ditugu lotura sozialak eta emozionalak, eta hoien bitartez ere ikasten dugu. Gogoratu behar da beti, naiz eta online aritu, online irakaskuntza beti ez dala autoikaskuntza, edo ez duela beti autoikaskuntza izan behar. Eta ikaslea ez dela bakarrik sentitu behar. Agian bai fizikoki, baina bestela ez. Ikasgela virtualari dagokionez, egituraz zein diseinuan olakoa izan behar den jaso behar du eredu horrek. Zehazten ditugunean, gure ereduaren kontu guztiak, ikasgela virtualaren ezaugarriak ere jaso behar dira. Eta beti, diseinu unibertsala eta inklusio praktikak bermatu behar ditu horren bitartez. Garrantzitsua da ere, nola baiteko hausnarketa. Ze baliabide ditugun ikasgela virtual horretan aritzeko eta zeintzuk erabiliko ditugun adostea. Adostea beti ikuspegi hezitzaietik, ikuspegi didaktikotik. Modu horretan lortuko duguna izango da, lan egiteko modu bateratu bat, eta ez zoratzea ikasleak etengabe moldatu behar diala irakasle bakoitzaren egitura propioari eta lan egiteko modu bitxiari, ez?
Era berean, ebaluazioari ere, arretaz begiratu behar zaio. Eredu pedagogikoak jaso behar ditu, edo referentzia egin behar dio, bai ezagutzen eta baita gaitasunen ebaluazioari. Eta hori egiterakoan, lehen esan bezala, ezinbestekoa da online testu inguruaren eta online ikaskuntzaren berezko ezaugarriak kontuan hartzea. Guzti hau esan ostean, argi dago, behar dugula, eredu bat, online ari garenean horren beharra dugula, baina pandemia garai honetan online aritu diren irakasle guztiek izan dute horrelakorik. Honetan ere erantzuna negatiboa da, eta ikerketen emaitzek aspalditik aldarrikatzen dute irakaskuntza virtuala gidatzeko marko bat behar dugula, jarraibideak behar ditugula online testu ingururako metodologiak eraikitzeko eta tresna didaktiko egokiak eskaintzeko. Beraz, hirugarren erronka, horixe bera da, online irakaskuntzarako erreferentziazko eredu pedagogikoak sortzea, behar ditugu. Eta horren adibide da UEUren online irakaskuntzarako eredu pedagogikoa. Lehen hasi zarenean hau kontatzen esaten kenduko dit, kontatu behar duana. UEU 2004an, zuk esan duzu 3an, gero eztabaidatuko dugu. Hasi zen irakaskuntza telematikoaren bitartez, euskarazko eskaintza akademikoa zabaltzen, Erronkari erantzutea zen erreza izan, inondik inora, baina ilusioz ekin zion UEUk, beti bezala, eta bidea eginez ikasi du. Bidean lortutako esperientzia eta ezagutzei esker, 2013an online irakaskuntzarako eredu pedagogiko propioa eraiki zuen. Besteak beste, Abelen ekarpenarekin. Bertan, eredu horretan, jaso ziren eta jasotzen dira gaur egun ere, online ikastaroek bete behar dituzten gutxieneko ezaugarriak, eta prozedurak. Eta horrela, UEUk nahi duena da eredu horren bitartez, erakundearen koherentzia metodologikoa ziurtatzea. Ordundik, eredua progresiboki esartzen joan da, ikastaro ezberdinetan, eta horrekin batera ereduaren etengabeko ebaluazioa eginda. Momentu oro, momentuko garai eta behar berrietara egokitzeko. Emaitzak, eta lehen Kepak esan duen bezala, positiboak dira, zalantzarik gabe. Alde batetik, UEUk online irakaskuntzarako eredu pedagogiko propioa du, gaurkotua, eta hori martxan jartzeko gainera lantresnak eraiki dira. Alde batetik, UEUrekin lan egingo duten irakaslentzako formakuntza diseinatu da, gida ere badago eta eskaintzen da, eta ikastaroak ebaluatzeko eta hobetzeko matrizea ere eraikita dago eta erabiltzen da. Guzti horrek ahalbidetu du kalitatezko online eskaintza bat egitea, eta besteak beste, eta adibide potolo bezala, IKTak eta hezkuntza oinarri duen gradu ondokoa eta hasi berri den irakasleen prestakuntzarako unibertsitate masterra, biak online eskaintzen direnak. Eta orain aurkeztutako UEUren online irakaskuntzarako eredu horrek ondo jasotzen duen bezala, hezkuntza jarduera oro pertsonengan zentratu behar da, eta horien garapen integrala sustatu behar du. Horregatik, online irakaskuntzan zaindu beharreko 3. alderdia hori da, pertsonak. Online irakaskuntzan fizikoki aurrean duguna pantaila bat da, baina hori ahaztu behar dugu eta egin behar duguna da pentsatu eta gogoratu
Gure hezkuntzaren oinarria eta helburua pertsonak direla, eta hoiekin ari garela harremanetan, naiz eta fisikoki begien aurrean pantaila bat izan. Garrantzitsua da, beste aldean, interneten hor nunbaiten konektatuta daudenen, beharrei, keskei eta sentimenduei erreparatzea. Aurreko atalean aipatu dut, komunikazio didaktikoaren garrantzia. Komunikazio soziala ere beharrezkoa da, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuetan, eta online ari garenean baita. Komunikazio sozialaren bitartez, elkarbizitzarako gaitasunak, jarrerak eta balioak sustatzen ditugu eta ondorioz beharrezkoak ditugu. Pandemian zehar alderdi horri erreparatu zaion edo ez aztertzeko, oraingoan ez dut galdera bat proposatuko, oraingoan anekdota txiki bat kontatuko dizuet. Itxialdian nire ikasleen urduritasuna eta antzietatea oso nabaria zen. Oso hasieran agian ez horren beste, hartu zuten lehenengo astea, oporrak, baina gero okertzen juntzen kontua. Horregatik, saioetan edo tutoretzetan, nire lehenengo galdera beti izan ze moduz. Gogoratzen dut bereziki tutoretza bat. 4 ikasle ziren, zalantzak zituzten, taldeka egin beharreko lan bati buruz, eta konektatu nintzanean tutoretzara, kaixo esan nuen, eta kaixo esan bezain pronto, zuzenean, beste zer esan gabe, hasi ziren galderak egiten. Eta esanien, naizue, lasai, tutoretza hau zuentzat da, guazen ikustea zemo zaudeten, eta gero, lanari buruz hitz egingo dugu, Erabat harrituta gelditu ziren, ez ekiten ez da zer esan, begiratu ninduten, ez dakit, zoze arraroa izango banintz bezala, Eta horrek, adierazi zidan, itxialdian, pandemia garai honetan, agian ez ditugula harremanak eta komunikazioa behar den bezala zaindu. 4 minutu behar izan genituen, pixka jakiteko, ondo zeuden, urduri, lanekin agobiatuta, etxeko danak ondo, 4 minutu. Eta horrek aldatu zuen tutoretzaren giroa erabat. Beraz, azken erronka eta garrantzitsua, ez bada garrantzitsuena, online gaudenean ere, irakasle zein ikasleak pertsona garela gogoratu behar dugu eta alderdi emozionala eta soziala zaindu behar dugu. Txapa hau amaitzeko, ilundu aurretik, hasierako galderak berreskuratuko ditugu eta uste dut orain modu errazean erantzuteko gai izango garela. Pandemia garaian online irakatsi dugu edo aldiz online biziraun dugu. Argi dago, ezta? Online irakaskuntzaren alderdi guztiak, ezaugarri guztiak sakonean errepasatu ostean, esan dezakegu, egin duguna, zertxobait urruti dagola, kalitatezko online irakaskuntzatik. Itxialdi honetan egin duguna, izan da, nolabait, ahal izan dugun bezala online biziraun. Ezoiko egoera baten aurrean, betiko hezkuntza jarduerari nolabait erantzun lan handia eginez, baina hori biziraun. Eta horren aurrean zer egin behar dugu? Esperientziatik ikasi, eta etorkizuna hobetzeko erronkak mahai gainean jarri, gaur egin dugun bezala. Online irakaskuntzaren kasuan, gogoratzen ditugu, 4 dira hemen identifikatu ditugunak. Lehendabizikoa, gure hezkuntza sistema birpentsatu behar dugula, eta gaitasunetan oinarritutako hezkuntza bat eraikitzen hasi behar garela. Ikasleen, zein irakasleen kompetentzia digitala areagotzeko formazioa eskaini behar dugu, online irakaskuntzarako ereduak eta jarraibideak eskaini behar dira,
UEUk aspalditik egiten duen bezala, eta garrantzitsuena, beti, pertsonak zaindu eta pertsonen alderdi sozial eta emozional hori kontuan hartu. Ziur nago, hemendik aurrera ere, elkarlanean, hezkuntza komunitateak beti egin duen bezala, elkarlanean aurrera jarraituko dugula, erronka guzti hauei eta etorriko direnei erantzungo diogula, eta horrela lortuko dugula gure hezkuntza sistema indartzen jarraitzea. Egoera agian ez da aproposena, hitz egita alderdi sozialari buruz horrela banatuta zaudetenean, baina jarrera eta lan egiteko indarra bai dela aproposena. Eskerrik asko, eta ez dakit galderentzako, ekarpenentzako tarterik dugun, edo ez. Ez.